San Juan eguneko ohiturari segituz, eskualdeko jendea andana bildu da gaur igantziko San Juan xarren. Eguraldi ederra lagun izan dute Bortzirietatik eta kanpoko hainbat herritatik bildutako guztiek. Eta horrek animatuta, haunitz izan dire, bertako 3 iturrietatik ura edan eta erreka txikian busti direnak. Goizeko 12 mezan bildu dire gehienak. Bino izan da, jende gutxiko zegola probestuz, mezako tenoria devoziozko ohiturak betetzeko probestu duenik ere. Batzuk berriz, nahiago izan dute igantziko gazteek paratutako ostatuan pintxo bat hartu eta lagunekin solasian aritu. Ara, batzu meza ditzen egon biharren, tranquile derrin, pintxoa jaten, ez? Segi horret. Hala izate? Bai, ez da gaizki, ez? Ez. Izate mezara joan behar, goiti? Zaldula. Bai. Kapo, zetu, barrena dena betxi bezak. Ja. Tokirikan ez, eta hona torrezate, ez? Piskot barra ondu ontara. Nongo zara zu? Esakua. Esakatik etorri jaunat. Zemagarren aldiz? Oituraz? Bo. Oainela berroita marrute ebilia gaztetan. Bai, Onbozu kostumbria tortzeko unat? Lehen, oain, jotazti oztan esaizan do. Ja. Eta, jaren, bitultiak orduzkero, oainela berroita marrute ezkero. Ja, alarezu segituntzu guain etortzen unat, ez? Azten, nebezkelde ja. Bai? Jodre berroita marrute urtean esaizibilen hemen. Ez. Deno. Deskantxo induzu berroita marrute ez da, guen berriz hasi zara. Bai. Eta ze, unat horri eta zer egiten duzu hemen? Koño, azpegi arbitu, ure edan, eta oain pintxu ja. Erki, ez? Erki, Goiz pasa polita hemen, ez? bai. Erki? Jo, seño lehen berri, mate bilgi mazkaldo, Ba. ubelo izan da, ez? Bai, segura. Modu balio zuen bin, probestu kanpo mazkaldu eta egun ederra pasatzeko. Bai. San Juan xarrera adin guztietako jendia biltzen dela gauza jakina da. Eta ingurukoak txiki-txikitik hasten dire gaurko egunean igantziko xoko honetara hurbiltzen. Meza ospakizunaren ondotik, ohiturak eta sinesmenak agintzen duten bezala, San Juan xarreko uretan busti dituzte hankak bildutako batzuk. Bertziak ondotik begira gelditu dire, urtrago bateran eta ezagunekin solasian. Zutarra eta urbi. Eskatzen zuen zerbait ere, edo zerbait espezialki burutan etortzen zareten honat? Ez. Osasuna izatea. Zure guzti jutzu hankak? Bai. Zer? Ta etxeko bakia? Etxerako bakia? Bakia, bai. Hori eskatzen zuen? Uxen? Ta dirua, eta? Hombre. Gauza Hernanitikan, zenbat gauza eskatzen duten zuek, ez? Gehiegi. Ez dakinik zenbat beteko dire. Eskatzea libre da. Bai, hori da. Eskatzeatik bederen ez dela galditu, ez? Bai ba. Eta guain ze, egun pasarako planen tortzen zate, o ja bueltan? Oain egun pasa. Bazkaldun behar duen bate. Oso zen esperuntzat hemen? Zen espetzen juzuela txanden hemen? Tokia ateitzeko. Ateitzeko, ez da biderik. Hemen ze espero zuen, zein gozue ba? Gure dan. Bai. Ez dutze guzti behar zuek? Ez. Etxarartikan kuadrilla ondila, ze? Etxarartikan kuadrilla ondila etorri zate? Ba, ez da oita marbadak ezan, ez da ja betesi autuzu etesiz, ez da izan bat. Hola! Eta denak elkarrekin zoazte sunbilera bazkaltzera? Ai, denak, elkargit. Zungi pasatu? Gauza horaz. Ni bago fedi hemen, nea naia batek, bazitun txikitan, karitxak, bienka denak karitxak. Karitxaz Joseiak hankak? Hankak, eta batek esan zion mendikan joan zen sumile bat, ni sumiliko naiz. Eta bueno, leizarrostuk hartu, hor urin pasa, belaunen urtziok bilek ongi urtzaiekin, eta enterratu lupin. Eta baiez joanen ziela, eta bueno, hainen desesperatu goten zoken, eta egin horak esan zuen, handik bila autera, hasi dara sekatzen, eta denak
holtzen, erditu zion, dena. Hau niztek ez dute sinentzeko San Juan Xarren... Pues hori egile da. Eta hor ginen esan, karitxak. Ni neurretot, zara? Hori kendutitu San Juan Xarre karitxak? Bai, hemen eta hankartin deni manitxun. Eta hori, zeta mala urte holan nitu nik orduan. Eta etorri eta hemen txuen bainatu dena, eta sekatu eta arropak. Toalla zara horra bota, eta handigan lau osteuna limpio. Hori Martinak, Deusen nuen izan du. Xeundon Andriak, hak esan zion. Zoazte San Juan Txarrara, te izu hau. Ez dakit nola bai, aspaldeko ondo bete, ostuk hartu izarrenak eta jortzi urikin, eta belaunak ongit enterratu eta handi birela autora, anaiak. Karitxak ezke joaten, eta joaten dena joan zizken, sekatu. Arbolo ostu ozaltxek denek erori. Nire alitzezkien, eta ondorin errestu pixko gelditu bai, nola nun izan duzien, zerak, karitxak, bina, gero akau. Pasatzen delikean, beti gahatzen da, egiote da, ura hala pastu zen, eta Sinizpena. Makarramatik ez padu sinesten, sinesmenik ez padu, bira. Ontaz behar da sinizpena, Sinizpena bihotzetik, sinizpena. Ez hola, broma da, esana da, ez. Honek badu orduan, zu konfirmatzen altzu hori. Bai, nik konfirmatzen dut. Neonetako proba, konfirmatzen dut. Batzuk ohituraz, bertzeak debozioz, bistan da oraindik ere, jendiak aunitz sinesten duela San Juan Xarren. Eta ikusi dugun bezala, batzuei minak sendatzeko balio izan die. Dudarik gabe, igantziko parajo honetako urak zerbait berexia badu.